Euskarak ez du patxarraren beldurrik, upatuko dugu patxarra hau. Anedanek! Ikasiko dugu! Anedanek! Zibizaba! Anedanek! Zibizaba! Eta ongi etorri Euskal Diasporara! Ongi etorri Euskal Diasporakoak! Aupa! Zenigare, Korrika 18, Baionan da. Ongi etorri Baionakoak! Baionan ere! Ea baso hori euskaraz pasatzen dugu! Basoan ere! Entzun dezatela Euskal Herrian, euskaraz bizi nahi dugula! Bai! Jose lekukoa! Herri herria! Korrika 18, azken txampan! Baina euskarak ez dauka azken txampan! Izugarria dago! Ikaragarria dago! Kale Pepeziente! Kale osoa Korrikarrena! Kale osoa Eskantzarena! Kale osoa... Aupa Korrika! Katia ere! Gipuzkoa! Eta zuen eskuinaren txampa! Euskara ez! Euskara ez dago azken txampa! Egunero erabili euskara! Euskara! Hizkuntza ofiziala! Euskara! Hizkuntza ofiziala! Euskara! Hizkuntza ofiziala! Ez asko! Kontutan izan! Gipuzkoa! Izugarria! Ikaragarria! Zirragarria! Ederra Baiona ikustea! Ederra Baiona! Mila esker Euskal Herri guztiari!